Ni Unai Herritzenean naiz, Ereinotzuekin ez plataformaan izenean Ereinotzuko auzo alkatetzarako hautagai aurkezten naizena. Nolabait talde oso baten ordezkari bezala aurkezten naiz, auzoak nolabait enkargu hori eman digu. Taldea erabat berritu dudala esan genezake, aire berrik daude, zortzi, amekatikan zortzi pertsona berri gaude eta jendea gogotsu dago eta nolabait ardura guzti izartzen dugu, auzoak eman digun urrengo lau urtetako enkargu hau, ez? Esan, oain arteko aurreko zortzi urte hauetan bezala, bizi auzoa bizi berritzeko eta auzoa atsegin egiteko baliagarri dian aukera guztik aprotsatuko txegula, birian tokatzen dian erronka guzti gogotsu helduko diogula, eta gure helburu nagusia, hori dala, ez? Auzotarrentzako auzo bizi eta atsegin bat lortzia, jendea bertan gustoa bizitzia, jendea bertan gehatzia, eta nolabait bertan zoriontsu izatea. Hortarako, aldan einean, bai azpiegiturak, bai zerbitzuk, denak alik eta gertuen eskaini auzotarrei, eta helburu horrekin, jota zuaiko gehala horrengo lagurtetan, ez?